Orekaiterentzat euskara oso garrantzitsua da, izan ere enpresaren nortasunaren parte da. Uste dugu enpresari nolabaiteko balio erantzi ematen diola eta horri eusten diogu gure egunerokotasunean. Euskal Autonomia Erkidegoko industria arloan euskararen presentzia areagotuz, euskal enpresen lehiakortasunaren euskarri izatea helburu du Indeusek. Euskaliteko webgunean praktika honen bilatzaile bat daukagu, eta hor ikus daitezke 125 praktika, 74 erakundetakoak, hainbat sektorekoak, publiko eta pribatuak, enpresa txikiak eta handiagoak, eta praktika oso onak dira erreferentzia bezala edukitzeko, gure hizkuntzen kudeaketarako erronka horiek aurrera eramateko. Zirimirerentzako hasieratik zirimiren baloreak bat datoz euskararekin, gertutasun bat ematen digulako, bai bezeroekin eta bai erabiltzaileekin, eta baita ere azken finean Araban, Gasteizen eta Euskal Herrian koketuta gaudelako eta gertutasun bat ematen digulako gure herriarekin, eta azken finean gertutasunaz aparte aniztasunen lan egiteko aukera ematen digu euskaraz lan egiteak. Oso aberasgarria izan da benetan beste enpresekin gure esperientzia partekatzea eta espero dugu elkarri ikustea hurrengo batean.